saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon guztioi, ongi etorriak Xaloa telebistara, egun ezagun Iruñerriko hotsak eta zaratak saioan gaituzue, gaur martxoak 21 dugu, asteartea eta udaberriko bigarren eguna, Maria, arratsaldeon. Arratsaldeon, lerraitz. Zer moduz hasi duzuguna? Ba, ongi, baina dena den udaberria ez dirudi gaurkoan Iruñerrian, ez da, hotz kontuak berriro ere, ala izan behar du beraz, konformatu behar. Ba, bai, noski bai. Gaurkoan oso elkarrizketa interesgarria, Iruñako ADI elkartea, atxerekin idazten dena, beraiek arreta, defizita, hiperaktibotasuna eta oldarkortasuna tratatzeko eta aztertzeko Nafarroako elkartea dira. Kontu asko kontatu dizkigu bertako presidente eta fundatzaileetako bat den Maria Jesus Torresek. Oso, mi ba oso interesgarria. Eta gaurkoan, zaratak tartean bi saiotxo izanen ditugu, lehenik eta behin Baluarte aldera joanen gara, izan ere duela egun batzuk estokazoka izan zuten bertan, eta hori gertutik ezagutzeko aukera izanen dugu, eta bestalde batetik, transfobiaren aurkako manifestazioa ere ikusteko aukera izanen dugu. Jarraian martxoak 21eko efemeride batzuk. 1963. urteko martxoak 21ean, San Francisco badian, Amerikako Estatu Batuetan, Alcatraz espetxea betirako itxi zuten, hortxe irudian daukaguna. Eta gaur bezalako egun batean, 1960ean, Hego Afrikan, apartheid garaian, Sharpevilleko sarraskia gertatu zen. Poliziek manifestaldi baketsu batean parte hartzen ari ziren lagunak tirokatu zituzten. Ondorioz, 69 lagun hildako eta 180 zauritu egon ziren. Jarraian Aitziber iturriarekin eguneko lerroburu nagusiak. Arratsaldeon Maria, arratsaldeon Larraitz, hauexe dira gaurko martxoaren 21. egun honek utzizkigun lerroburuak. Arrazakeriaren kontrako nazioarteko eguna gaur martxoak 21, baina futbol kontuak izpide ditugu ere gaurkoan eta ez nolanahiko kontuak. Osasun auzian fiskaltzak 12 urteko zigorra eskatu du Miguel Artxanko presidente ohiarentzat eta 14koa Angel Bizkai taldeko kudeatzailearentzat. Hainbat partidatako emaitzak adostea egozten diete. Eta bertzalde, Basilevich entrenatzailearen negozioetarako dirua erabili izana ukatu du zuzendaritzak. Etaren armagabetzeari dagokionez Nafarroako Parlamentuak begionez ikusten du. Eta Nafarroako Parlamentuarekin jarraituz Legebiltzarrak korrikako kilometro bat erosi du. Politika kontuekin aurrera jarraituko dugu, Marisa de Simon izango da hemendik aurrera Nafarroako Ezker Batuko koordinatzaile berria Jose Miguel Nuin ordezkatuko du Simonek. Eta Iruñako udalak eta udalbiltzak bilera egin dute bi erakundeon arteko elkarlan instituzionala aztertzeko. Eta Iruñako udalak energia elektriko berriztagarria merkaturatzeko udal enpresa bien jartzea aurre ikusten du. Eta Iruñan jarraituz sexu eraso bat salatu dute antza denez Donibane auzoan gertatu zen larunbat goizaldean. Eta gaurko albistekin bukatzeko San Francisco ikastetxe publikoak Iruñako udalaren laguntza eskatu du patioa estaltzeko. Aitziber iturriarekin eguneko lerroburu nagusiak ikusi eta gero egunkarietako azalekin aurrera jarraituko dugu. Zein da gaurko egunkaria? Diario de Navarra, egunero bezala horren azalarekin hasiko gara, Osasuna protagonista ukaezina gaurkoan ere. Fiskaltzak 14 urteko kartzela zigorra eskatu dio Bizkairentzat eta 12 urtekoa Artxankoren zuzendaritzari. Bidegabeko jabetzea, kontabilitatearen eta dokumentuen faltsutzea eta iruzurrak leporatu dizkio. Ustez, Betis taldeari emandako diruaz gain justifikatu gabeko beste 1,6 milioi daude oraindik. Irudian eskuinera Miguel Artxanko, Txuma Peralta eta Angel Bizkai artxiboko irudi batean tajonarren
eta bertan bakoitzari fiskaltzak eskatutako gartzela urteak eta isunen diru kopurua jakin nahi duenarentzat. Honekin lotuta azalaren bekaldean, Petja Basilevik, osasunako teknikariak 6.500 euro kobratzen ditu partidu bakoitzeko. Denboraldi honen soldata gainera 300.000 eurokoa da eta dimitituzkero ordaindu beharko lukeen kantitatea da hori. Goikaldean letra gorriz, eskuinalde horretan, arazo gehiago gidabaimena ateratzeko aztertzaile baten luzerako bajak beldurrak berpiztu ditu atzerapenei begira. Eta osasuna protagonista nagusi gaurko Diario de Noticias egunkariko azalean ere, Lerroburu nagusiak hauxe dio, osasunak Basileviki zorrak ordaintzen lagundu ziola onartu du, baita beltzean ordaindu ziola ere. Argazkian Ramirez, Zabalza Fran Kanal eta Angel Ardanaz gerentea ageri dira prentsa agerraldian. Zuzendariek diote osasuna familia bat dela eta pertsonak laguntzen dituela. Zabalzak onartu du bi aldiz berritu zuela teknikoaren kontratua eta B-eran ordaindu ziola. Bestalde, ligak ez du zigorrik eskatu Bizkairentzat, baina fiskaltzak ordea 14 urteko kartzela zigorra bota dio eta 12 urteko kartzela zigorra ere Artxankorentzat. Bukatzeko beste albiste bat nabarmenduko dugu azalean ageri zaiguna, Parisek arau judizialak errespetatzea eskatu du desarmea egiteko. Bestelako kontuak gaurko Gara egunkariaren azalean, Goikaldeko Lerroburuan 243.500 euroengatik zigorra kabiezesi etaren aitzakiarekin auzitegiak Kutxabankeko presidente ohia Mario Fernandez eta Alkorta abokatua zigortu ditu bidegabeko jabetzeagatik eta Espainiar ordezkari ohia beharrezko lankide bezala. Erdialdean irudi handi horretan EAEko aurrekontuak mintzagai PNV-PSE gobernuak PP-rekin itxi du bere kontuen bermea. Irudian Anton Damborenea, PP-ko parlamentaria eta Pedro Azpiazu sailburua akordioa sinatu eta gero. PP-ren abstentzioari esker aurrekontuak aurrera aterako dituzte. Eta bukatzeko bekaldean armagabetzea ez oztopatzeko eskatu dute, barkatu goikaldean, eskuinaldean, armagabetzea ez oztopatzeko eskatu dute Erkorekak eta Spektoroskik. Apirilaren 8-rako bi aste luze falta dira eta estatuen jarrera ikusita, Lakuako gobernua ez da guztiz fio. Oztoporik ez jartzeko eskatu du Josu Erkoreka eledunak eta nazioarteko harreman taldeko Alberto Spektoroskik ere. Eta berria egunkariarekin aurrera jarraituz, Lerroburu nagusiak hauxe dio, Kabiezes Fernandez eta Alkorta zigortu dituzte Kutxabank auzian. Mikel Kabiezesi urtebeteko espetxe zigorra, Mario Fernandezi eta Rafael Alkortari 6 hilabetekoak eta isunak ezarri dizkie auzitegiak eta aldi berean ere ez dituzte kartzelatuko. Horixe da aipatzen duena gaurko berri egunkariko Lerroburu nagusiak. Zelai Nikolas gure eskudagoko eledunari ere elkarrizketa egiten diote, argazki batez lagunduta eta haren adierazpenek hauxe diote, Katalunian bataz bestekoa 20% izan zen, baina ezin gara konformatu. Eta bestalde Gara egunkariarekin batera ere, gaurkoan argazki nagusian bat egiten dute berri egunkarian, sinatu dute akordioa, hortxe ageri zaizkigu PP eta PNV-ko bozeramaileak nahiko pozik, aurpegietan antzematen zaie, Jaurlaritzak aurrekontua onartzeko abstenitu egingo da PP, 29 milioiko diru saia adostu dituzte, ostegunerako itxi nahi dute ituna. Eta Euskal Herria Irratiko agerkaria amaitzeko, autobus transfoboa protagonista ukaezina ere, hortxe goikaldean, gaur iritsiko da autobus transfoboa Iruñera 11:00 Zuhaztiko zerbitzugunean egonda, agerraldia iragarri dute eta hirian barna ibiltzeko asmoa ere bai. Eta bukatzeko beste bi albiste nabarmenduko ditugu, batetik ELAren babes bakarrarekin amaitu da Euskararen dekretuaren negoziazioa, eta bukatzeko arrotxapean eginen dituzte Euskal Herriko gaztetxe eta gazte asanbladen topaketak.
eta goazen orain gure eguneroko agendarekin. Iruña Jazz Festivalek aurkeztua Big Band CSMN Nafarroako Goi Mailako Musika Kontserbatorioaren Jazz Departamendutik sortutako Big Band taldea. Gaur izanen da kontzertua martxoaren 21arekin asteartea arratsaldeko 8etan Central Cafe Antzokian. Ipuin kontalaria euskaraz Aztarnak errekaren ondoan ipuina kontatuko digu Ventura Ruizek gaur arratsaldeko 6etan Artikako Kulturretxeko liburutegian. Poesiaren egunaren harira poesia errezitaldia Txantreako liburutegian gaur arratsaldeko 7:30etan izanen da eta sarrera doakoa izanen da. Ipuin kontalaria euskaraz ipuinaren ordua La Hora del Cuento gaur martxoak 21 asteartea arratsaldeko 6etan San Pedro liburutegian narratzailea Aitor Txarterina eta sarrera doakoa. Eta gaur bertan ospatzen ari da Down sindromearen nazioarteko eguna eta honen arira goizean 10:30etatik 13:30etara Empleando Personas programan arituko dira. Arratsaldez 6:30etan moda desfilea egingo dute La Morea merkatalgunean. Instantes Zurine Koronadoren erakusketa martxoaren 30 arte ikusgai egonen da Arrosariako Zibiboxean. Kus Dioseando erakusketa Atena Fundazioaren eskutik martxoaren 31 arte Gaztediaren etxean astelenetik ostiralera arratsaldez 6etatik 8:30etara eta larunbatetan goizez bakarrik eguerdiko 12etatik ordu bietara. Vladimir Kusen inspiratutako erakusketa da. Bi erakusketa kondestable jauregian momentu honetan Iruña infografikoa batetik eta Mankomunitate infografikoa bestetik ikusgai egongo dira kondestable jauregian esan bezala apirilaren lehen arte. Kronika eta oroimena Pako Okainaren erakusketa maiatzaren lehen arte Zitadelako Mistoen pabiloian. Euskararen 11. aste kulturala Iruñako Hizkuntz Eskola ofizialean. Atzo bertan hasi zen eta martxoaren 23 arte luzatuko da Iruñako Hizkuntz Eskolan doako sarrera. Biharko egunari begira kultur garaikidearen begiradak arratsaldeko 7:30etan ospatuko dute bihar Akzion Matrioska Sanduzelaiko Zibiboxean. Dantza, zuzeneko musika, poesia eta antzerkia batzen dituen ikuskizuna izanen da. Biharko egunari begira ere martxoaren 22 asteazkena Rosanaren kontzertua Gaiarre Antzokian, En la memoria de la piel diskaren aurkezpen kontzertua izanen da. Eta ostiralari begira martxoaren 24 begira Lee Scratch Perry eta Sustraians Review taldeak arituko dira arratsaldeko 8:30etan hasita Central Cafe Antzokian. Asteburuan sartuta jada antzerkia medida por medida ikuskizuna In Extremis konpainiaren eskutik larun batean izanen da arratsaldeko 8:00etan Burlatako Kulturretxean. Eguneroko agenda errepasatu eta gero goazen orain Larraitzekin udalerrietako albisteak aztertzera. Martxoak 21 astelena dugu gaurkoan, hauexei dira Iruñan eta Iruñerrian izan ditugun albisteak gaur bertan. Iruñarekin hasteko euskara sustatzeko proiektuak egiten dituzten irabazi asmori gabeko erakundeei emandako diru laguntzak 127% dira aurten eta 82.500 euroko kopurua izanen dute. Deialdia Nafarroako aldizkari ofizialean noiz argitaratu eta horren arabera hasiko da eskaerak aurkezteko epea. Udalak aurreikusten du urtea amaitu aurretik abiaraziko duela energia elektriko berriztagarria merkaturatzeko udal enpresa lehen txosten juridiko bat egin eta gero. Txosten horrek proiektua bideragarria dela adierazten du proiektuak urteko 27.000 eta 50.000 euro arteko aurrezkia suposatuko luke hasiera batean argiteria eta eraikin publikoetan izanen da. Eta bestalde udalak antolatzen duen Zabalguneko auzo foroa gaur izanen da,
arratsaldeko 6:30etan izango da Zabalguneko Zibiboxean Itziar Gomez zinegotziarekin. Udalkontuekin aurrera jarraituz, nazioarteko poesiaren eguna ospatzen da gaur, horren arira Txantreako liburutegian errezitali bat izanen da arratsaldeko 7:30etatik aurrera. Eta zinema kontuekin aurrera jarraituz, zinema irisgarriaren zikloa gaur amaituko da Mendillorriko Zibiboxean, Requisitos para ser una persona normal filmearen proiektzioa egonen da arratsaldeko 7:00etan. Udalkontuekin aurrera jarraituz, aurrarreta zerbitzua eskaintzen du familia kontziliazioan laguntzeko oporretako garaian Iruñeko udalak, apirilaren 18 eta 21 bitartean eskainiko da. Bestalde, Iruñeko udala kolaboratzeko asmoa agertu du Txantrea Arrotxapea eta Etxabakoitzeko Kirol elkarteekin. Joseba Siron Iruñeko alkatea udalbiltzako presidentearekin bildu zen bi instituzioen arteko kolaborazio bideak aztertzeko. Eta bestalde, Iruñeko udalak 165.000 euro banatuko ditu aurre eta lehen hezkuntzako ekintzak garatzeko gehigarriak zein ikasgelaz kanpokoak. Iruña alde batera utzita joan gaitezen lehenik eta behin asteartero bezala Berrebeite aldera, irakurri gozatu oparitu irakurtzaletasuna bultzatzeko egitasmoa abian da Berrebeitin, liburutegi publikoekin eta liburu denbekin elkarlanean antolatutako ekimen hau abian izanen da martxoaren 20-tik maiatzaren 31 bitartean. Bestalde, kultura, kirol eta gazteentzako diru laguntzen 2017ko deialdia ere badago, 30 egun natural izanen dira deialdi honetan parte hartzeko Nafarroako aldizkari ofizialean argitaratzen denetik hasita. Eta Berrebeitirekin bukatzeko Nafarroako gizarte enpleguaren programaren bidez udaleko zerbitzu anitzetako taldea indartu da eta egun dauden 3 udal langileekin batera beste 4 pertsona arituko dira. Horietako bi 12 hilabetez arituko dira lanean eta beste biak 6 hilabetez. Berrebeiti alde batera utzita joan gaitezen Berriozar aldera. 2017ko abesbatza zikloa martxoan ospatu eginen da, ilonetako 25ean Noaingo Musika Eskolako gazteen abesbatzak hartuko du lekukoa, eta apirilaren 1ean berriz, Baionako lau haizetara abesbatzaren emanaldiak itxiko du. Ekitaldi guztiak arratsaldeko 7:00etan hasiko dira entzunaretoan. Eta Berriozarreko udalkontuekin aurrera jarraituz, aurreskolako hezitzaileen kontratazio zerrenda osatzeko deialdia argitaratu dute, eskabidea udal web orrialdean daukazue. Eta bestelako deialdiekin aurrera jarraituz, udaltzain laguntzaileen ordezkapenak egiteko kontratazio zerrenda osatzeko deialdia ere argitaratu dute, onartuen behin-behineko zerrenda udal web orrialdean daukazue. Eta bukatzeko, asteartero bezala joan gaitezen Burlata aldera, hemen ere baituzte 11 kontuetan. Trakzio mekanikoko ibilgailuen gaineko 2017ko zerga kaleratu da, ordainagiriak ibilgailuen pertsona titularren bizilekuetara bidaliko dira, borondatezko ordainketaren azken eguna 2017ko maiatzaren 4a izango da. Eta bestalde, publikoari jakinarazi nahi diote Burlatako udaletxetik, oro har 2017ko martxoaren 2ko datarekin, Burlatako udalaren gobernu lokalaren batzordeak kolumbariak, horma hilobiak eta lurreko horma hilobiak udalaren esku geratuko direla aitortu zuen urrengo zerrendan agertzen direnak, eta zerrenda hori udal web orrialdean daukazu. Eta bestalde, aurrekontu parte hartzaileak 65.000 euro zuk erabakitzen dituzu, Burlatan erroldatutako 16 urtetik gorako pertsonek, elkarteek eta kolektiboek aurkeztu dezakete beraien proposamena Burlatan aktibitateak egiteko. Aurkezteko epea otsailak 27 hasi zen eta martxoak 31 bukatuko da. Udalerrietako albisteak alde batera utzita joan gaitezen egunero bezala eguraldiarekin.
Gaur aste artea, martxoak 21, eguraldiak ez egonkortzera egingo du Nafarroa osoan. Goizaldean eta goizean goiz, hodeiak eta ostarteak tartekatuko dira oraindik, baina okerrera egingo du goizean zehar. Hodeiak ugaritu egingo dira eta euria egingo baitu. Hegoaldeko haizea iparmendebaldera aldatuko da orduan, bolada gogorragoekin tarteka eta gaualdean hegoaldetik finkatuko da berriro ere. Temperatura maksimoak nabarmen jetxiko dira Nafarroa guztian orokorrean. Zerua oso deitsu egongo da gaur eta euria egin dezake eguerditik aurrera Iruñerri aldean. Iparraizea ibiliko da nagusi eta temperatura maksimoak nabarmen jaitsiko dira, 12 gradutan kokatuz gaurko altuenak. Goibel eta euritsu gaur baztan aldean, iparraize fina ibiliko da eta euria egin dezake egunaren edozein momentutan. Egunaren amaieran haizeak ahultzera egingo du eta atertuz joango da orduan. Temperatura maksimoetan ez da aldaketarik emango edo gutxi jaitsiko dira. Biharko egunari begira Iruñerrian zerua hodeitsu egongo da eta egunaren erdiko orduetan euria egingo du, probabilitate gutxiagorekin agian gaualdera. Mendebaldeko haizea ibiliko da eta temperatura maksimoak gradutxo bat igoko dira. Zeru oso hodeitsua baztanen eta zaparradak biharko arratsaldetik aurrera ekaitza leher daiteke edozein momentutan eta temperatura pikin bat igoko da, arratsalderako berriro ere iparraizea nagusi. Eta hoxe izan dugu magazinaren lehenengo zatia, orain elkarrizketekin aurrera eginen dugu, ez da Maria? Hori da, lehen aipatu bezala, Adi elkartearekin elkarrizketatuko gara gaurkoan, horretarako bertako presidente eta fundatzaileetako bat den Maria Jesus Torresekin egonen gara gaurkoan, berak besteak beste TDA trastorno ezagun hori definituko dugu eta pixkat gehiago ikasiko dugu honen inguruan. Osongi, eta bestalde batetik bukatzeko zaratak tartean gaurkoan bi saio izanen ditugu, batetik Baluarten ospatu zen Stok Iruña azoka hori ikusteko aukera izanen dugu, eta bestalde batetik gaur bertan iritsi den autobusaren inguruan, Iruñan transfobiaren aurka egin zen manifestazioa ikusteko ere aukera izango dugu.